Arratsaldeon, ongi etorri Usabal kiroldegira. Gaurkoan ere luxuzko streaminga dugu zuei eskuratzeko. Bai gure YouTube kanalaren Tolosaz Eskubaloia YouTube kanaletik eta 28 kanala tokiko telebistatikan. Eta gaurkoan ordu arraroa dugu, 8:30 hasiko da partidua. Asteburu arraroa dugu, zubi handi bat egon da tartean. Eta komentarista ez dut esango, arraroa danik. Baina hementxe dugu, Iker Galarza, atxaldeon Iker. Arratxaldeon, Jon. Bueno, gaurko partidua orain dela urte batzuk esan baziguten, Iker. Tolosak Alarkoz Ziudarreal hartuko zuela aurkari hemen Tolosan, ez genuen sinistuko baino, begira nun gauden, Europako txapelketa bat dauka bere vitrinetan, Alarkoz Ziudarrealek, gero egia da Atletico Madridek plaza erosi ziola eta behera jetxi eta pixkanaka gora joan dela, baina ikusten da ekipo benetan potentea daukatela. Lehengo urtean Bidasoaren aurka Asobalera igotzeko fase astensoko finala jokatu zuten, galdu egin zuten, tamalez. Bueno, tamalez, guretzako ongi Bidasoa igozelako. Hori da. Eta horrelaxe daude hemen gauzak, gaur partida polita ikusteko esperantzarekin gaude. Aurrean bi talde benetan gogorrak dira, bai defentsan, baina ezberdin begiratzen dute gora. Alarkoz Ziudarreal aurten ere ascensoa jokatu nahiko du, pentsatzen dut. Eta guk gora begiratzen dugu, baina beste modu batean, salbatzeko intentzioarekin. Eta ikusi bezik ez dago, hemen ditugu pasaden asteko jardunaldiko emaitzak, Cajasur Kordobako 33, Tolosako 24. Partidua jarraitu genuen Iker. Bai, baino. Hortxe egon ginen, 5-6 minutu faltan, 3 bera, 4 bera hortzen geunden, baina azkeneko 5 minututan partidua joan egin zitzaigun eta emaitza benetan itxusia, esango genuke, 9 goleko abantaia handia iruditzen zait gero hemen etxean buelta emateko, zaizu iruditzen? Gehiegizkoa. Egia esan, hiru beraz iguaztenen, penalti bat utxik genuen, da gero beraiek gor utzin zuten, guztazki jokalarekin egon ginen, eta gehiegizko oparia emango genieke, baina bueno. Bueno, Bibero Sorraldaba 25 eta Zarautzak 17, gol gutxi sartu zituen Zarautzek, eta bueno, hori da azken aldian pasatzen ari zaiena, ongi hasi zen Zarautz, gero berakada izan zuen, 3 partidu segidan irabazi eta berriro beratz dijoa, espero dugu aurrera egitea, pixkanaka beraiek ere. Eta hementxe dugu gure salkapena, lehenengo tartean ikusten dugu Zumosol, Ars Parma dagoela lehenengo 22 punturekin, MMT Seguros Gumora ere 22 punturekin, gero Teukro 21 punturekin, eta Barcelona Lasa 19rekin, hasieran ondo hasi zen baino, ikusten dugu azken aldian emaitza kaskarrak lortzen ari dira eta pixkanaka beraka joaten ari da, Iker? Bai, galtzen nahi da, jendeak hartzen nahi zaio medida pixkaten, da, bueno, kontratakean da asko korritze baina, bueno, pixkanaka beruntz. 5. ikusten dugu Zezin Grup Alcobendas, Tolosaren urrungo aurkaria, Cisneros Sauce 6. Eta 7. Kobadonga, 8. Alarkoz Ziudarreal gure aurkaria. Eta hor dago, ez? 8. Alarkoz. 9. Torrela Vega, 10. BMC, 11. Handball Bordils, 12. Bibero Serrol Nava, 13. Amenabar Zarautz, 14. Cajasur Kordoba, 15. Tolos Eskubaloia 3 punturekin, eta azkenekoa Gijojo Baianos 3 punturekin. Bueno, Iker, zer esaten duzu aurreneko buelta bukatzera dijoa, nik uste dut bada garaia gaur 2 puntu lortu eta pixka bat gerturatzen garen goiko postu hietara. Gaur gaina beharrezkoa ditugu puntuak, gaur jolasten duten partido importantea da Nava eta Gijonen artekoa, gure inguruko taldeak. Bai. Eta behaiek irazten badimoa, guri pasa, eta bueno, edo bestela desbentaja gehiago emango igue, bueno, azkenen irazi barra dukeu, ez guteko. Esan berdea bai, jardunaldi honetan eta urrengoan ere beko arteko taldeen artean partida jokatu direla, beraz puntuak banatuko dira, orduan beharrezkoa da Tolosak gaurkoan puntuak lortzea. Bueno, Iker, hemen utziko zaitu momentu batean, oain bera joango naiz protagoniste batzun bila, zer dioten, bai? Oso ondo. Venga, zure esku. Bueno, hemen komentatzei zuen pixkat, kontutan eki barra dago, Alarkoz taldea, etxean oso fuerte den taldea dela, ekipo garrantzitsua irabaziena, Zamora, Carabanchel, Alcobendas, baino kanpoan pixkat utxekitzen du, empate bat, irabazi bakarrik initu, baina bueno, azkenen ezin deu pentsatu ekipo txarra danik,
dirua daukan ekipoa da eta presupuestoakin gauza asko lortzen die. Da bueno, a ber, hemen usteizue pixkaten, Jon ikusten dut entrenadoretekin. Bai, kaixo hartzaldean mentxe gaude, Francisco Javier Mázquez Villarejo, balonmano Alarcos, Ciudad Realeko entrenatzailearekin. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, tenemos un partido que, digamos, hay dos equipos que están mirando hacia arriba en diferente perspectiva. El Alarcos Ciudad Real está mirando a una fase de ascenso que sería repetir el éxito del año pasado, y el Tolosa poco a poco se está alejando, y son muy importantes estos 2 puntos para poder reengancharse al tren que está ahí delante. Sí, bueno, yo creo que Tolosa hasta el momento no está teniendo mucha fortuna, con resultados muy ajustados en todos los partidos, pero es cierto que ha puntuado poco hasta el momento y que evidentemente se está empezando a quedar un poquito descolocados conjuntamente con Gijón. Y por nuestra parte, pues bueno, empezamos muy dubitativos, con muchos problemas en esos primeros partidos de competición, y ahora parece que hemos remontado un poquito, pero en una competición tan igualada como esta división de honor plata, la verdad es que cualquier equipo es capaz de ganarle a cualquiera, y que en ese sentido todos los partidos son de mucha intensidad y muy ajustados. ¿Cuáles van a ser las claves de este partido? Bueno, nosotros donde mejor hemos estado en las últimas semanas ha sido defensivamente. Si somos capaces de mantener esa intensidad defensiva, de estar sólidos atrás, al final en la transición somos un equipo que suele hacer daño. Si somos capaces de parar las situaciones de 1 contra 1, esa continuidad de juego que tiene Tolosa, pues puede ser una de las claves. Muchas gracias, Francisco. Tengáis suerte. Espero que barramos para casa hoy, pero bueno, buen partido, ¿vale? Gracias, hasta luego. Bueno, hauek izan dira Franciscoren hitzak, eta orain Alex Noguesekin pixkat hitz egiten dugun, hementxe egongo da eta. Bueno, hementxe da nerekin, Alex, bai? Buenas tardes, Alex. Partido realmente, necesitamos los 2 puntos para enganchar el tren que tenemos delante. ¿Cuáles van a ser las claves del partido? Bueno, yo creo que las claves van a ser estar concentrados, saber que nos enfrentamos a un muy buen equipo que está por jugar la fase, incluso por ascender, y eso nos tiene que llevar a cometer pocos errores, a dar la imagen de los últimos partidos en casa, y a partir de ahí, pues bueno, estar otra vez con la clave de los lanzamientos a portería y tener buena eficacia. ¿Qué pasó en Córdoba? Empezamos bien, empezamos bien. Fueron 4-0, estuvimos enganchados al partido, pero a falta de 5 minutos ahí el Córdoba despegó y nos metió un parcial de 9 goles, que quizás luego en el partido de vuelta va a ser un lastre para nosotros, porque en caso de que hubiese un empate, el golaveraje cuenta también. Sí, bueno, yo creo que ahí primero empezamos mal, empezamos acusando yo creo que las bajas de los desplazamientos. Luego ya nos centramos un poquito, ya vimos lo que teníamos, nos metimos en el partido. Al final del primer tiempo, estando 3 abajo, arriesgamos un poco por intentar reducir, nos salió mal y nos fuimos 6 abajo. Pero bueno, en el segundo tiempo empezamos otra vez bien, intensos, la gente tenía las cosas claras, nos metimos en el partido, nos pusimos incluso a 2, y cuando tuvimos ahí una descalificación a falta de 7 minutos, un tanto igual rigurosa, que nos trastocó porque solamente teníamos 2 centrales para el 6-0, y cuando luego ya volvimos a arriesgar para intentar puntuar, pues también Córdoba ya estaba más tranquilo, tenía un pequeño colchón de goles, y al final nos vinimos con 9 goles que igual fueron excesivos. Bueno, eso ya no se puede rectificar, pero hoy tenemos un partido muy importante, es importante ganar hoy. Buena imagen damos casi siempre, pero es primordial los 2 puntos de hoy. Sí, yo creo que todos los partidos ya son primordiales y el más importante es el que toca hoy. Entonces hoy hay que luchar, hay que pelear, hay que sacarlo como sea, porque tenemos que ir puntuando precisamente para que no haya un colchón muy grande y tener opciones de cara a la segunda vuelta. Muchas gracias, Alex, suerte en el partido y nos vemos luego. Venga. Bueno, hoxe izan dira Alexen hitzak, orain goraldea joango naiz, eta laizter hasiko da partidua, beraz Juan. Bueno, kontutan eduki behar dugu Tolosa taldean aldaketa bat izango deula. Arratibe sartuko da berriro, konbokatorian, Julen kanpoa gelditzen da. Ez da aldaketa arraroa, baina bueno, azkenen berriro Inigorekin kontatzen dugu, Aitortxore defentsan hortxe izango dugu. Gaur Tolosaren alineazioa, eta aldaketak esan dezuna, Iker barkatu, Aitor Iturralde gehitzen da, Iorito Ikoetxe ere bai, Lander Casado ere bai aurreko partidutik gehitzen da, eta Inigo Arratibel ere bai. Sartu iten dana. Hoi da, lau jokalari horiek, gora korrika etorrita peotu naiz. Arrasa pixkat hartzen utziazu. Oso ondo da. Ez da, bueno, Alarkosen atletikan ikusi behar dugu dauzkala jokalari batzuk oso importanteienak adibidez diela. 3
Cesar Beret, bai, hoi erdian jolasten duna, zentrala dana, aso ondo moitzen duen jokua. Eta gero goratu behar dugu, lehenko urtean Gijon Jovei Alonsoen jokatzen zuela, eta aurten Balonmano Alarkosen fitxatu dela. Hori da. Eta Mazazpia, Francisco Vidal, osea, laterala, jaurtik gatzaia dela, asko botatzen duna, eta azkenen gol asko sartzen dituna. Esan behar dugu, ona etorri aurretikan egon gehala Alesek aurretikan beti partidu aurretik bideoak erakusten dizkien mutilei, eta ikerretan partiduko bideoa ikusten egon geha, eta nahi iruditu zait, kanpotikan asko botatzen duen talde bat dela. Asko gaina. Bederatzi 10 metrotikan ez dute bisoa uzkurtzen, salto egin da lanzamentu oso ona daukate, egia esan. Kruze asko egiten dituzte, lekua aurgiteko, eta azkenean kanpotikan komodo botatzeko, eta kontinuidadea ematen diote, Iker, hori niretzako oso garrantzitsua olako kategoria baten, kontinuidadea jarraipena jokuari, bai, azkenean prozedimentu bat egin eta segituan bukatzeak ez da eraginkorra. Jarraitu egin behar da, huekoak bilatzen jakin egin behar da, eta hortarako baloia moitzen jakin egin behar du, moitu egin behar dugu baloia, eta kontinuidadea eman. Baina, jakin da kanpoti botatzen duen taldea dela, azkenen asko zabaltzen du defensa, eta horregatik aprobetxatzea azken kontinuidadea oso ondo da. Gero, altura handiko mutilak ikusi ditut, guk mutila handiak ebai, baina esango nuke guk 6-0 atzean sartuta hobeto defenditzen degula, kanpora atera behar degun hortan ikusiko dugu, blokajeak asko lagunduko digu, Stanis, Dani, Aitortxo, Zubiria, baloiak blokatuta gero kontratakean atatzeko aukeraik badakagun, horre hongo da klabea, eta gero atakean dudigabe Tolosak daukan jokua ongi dago, baina sartu imardia, 6 metrotan galdu ditugun goloiek. Begira, hementxe dira Balonmano Alarkos Ciudad Real taldeko jokalariak. Eta esaten egin jana, azkenen Tolosak partidu asko bategatik galdu ditu eta penaltia asko huts egin ditugu. Izugarri gaine. Eta hor dago klabea, hori zein da, zu atezaina izan da, Iker, non dago klabea hor? Entrenatu egin behar da, ala porteroa asko egintzen du hor, Argi dago, entrenatu behar dela, izugarri gaina. Ikusita azkenengo emaitzatan zenbat markatu digun penalti huts egitea, asko entrenatu behar da. Porteroa beti ongoa, baina kanpoa botatzen bali mazu, portero ez du ez erriten. Ez, hori egia da. Bueno, eta ikusi dugu Tolosa eskubaloi taldea ere kantxaratu da, hementxe jarriko dira danak hileran eta banan aurkezpenak egingo dizkigu Mikel Zubiriak, gaur bera egongo da ditxokei moduan. Bueno, gogoratuko ditugu, Alarko Ciudad Real taldeko jokalariak zeintzu diren hemen gehien bat gogor ibiltzen direnak. 3 Cesar Beret, gogoratu, Bosta, Jesus Mari Herrero, eta 17 Francisco Vidal. Gio hortxe da hori bai Brian Negrete, azkenengo Kobadogan kontra jolastu zuen partida, bera sartu zuen azkenengo gola, da irabazin zuten bere golarekin. Bueno, guain itxoiten gaude, jokalariak aurkezten dituzten. Kapitainak hor baloiak aukeratzen. Baloi berria, gaina, berde-berdeak. Baloi berria, mehitzek sekula gustatu baloi berria. Beti hobea izatea 2-3 baloia. Bai. Bueno, badirudi aurkezpenetan hasi behar dugula. Bueno, ezin dugu guaztu Alarko Ciudad Real jonek esan duen bezala. Bueno, mentxe enteratzen ari da Alarkoseko jokalariak, lehenengo bat zemakiarekin Jorge Villamarin. 3 Cesar Beret, hau kontutan eukitzeko jokalaria. Zentrala. Bostarekin Jesus Mari Herrero. Estremoa eta penalti botatzen dituna. 7 Juan Lumbreras. 8 Abdon Díaz. Izena, ez nun sekurantzun. Abdon. 14 Jose Javier Candelera. 15 Juan José Serrano. 16 Mario Blanco. Argi jokalari honekin, kanpotik asko botatzen du eta Francisco Vidal 17 18 Fernando Moino. 23 Brian Negrete. 29 Miguel Tejedor. Hoxe, bai, kontutan eki beharra dago.
63ekin Julián Granados. Eta 77arekin Diego Cristian. Hauesek dira ba, Ciudad Realetik Tolosara etorri diren jokalariak partidua jokatzera. Eta orain etxeko taldea hartuko dugu. Txalo handi batekin espero dut hartzea. Usabal kiroldegiak gaurkoan beste tamaino sarrera pixka bat bajua dela esango genuke. Agian orduangatik geozubi handi bate bat dugu. Eta atxe dugu, Estanis Arzuaga, 6arekin. Kapitaina eta mariskala. 7arekin Aitor Txoiturralde. 9arekin Ioriz Goikotxea, Magic. 10arekin Mikel Zuluaga. 11arekin Aitor Díaz de Cerio. 14arekin Iñigo Arratibel. 16arekin Urtzi Otegi. 17arekin Asier Zubiria. 18arekin Iker Ortiz, Turkish Airlines. 19arekin Aitor Ibarguren. Ea nordatorren gehiago hemen, 24arekin Mikel Amiano. 25arekin Andoni Zubeldia, Usur Bildarra. 27arekin Eneko Ziganda, Latigo. Ea gaurkoan ateratzen digu Latigo pixkat. Enekoren beharra duguta. 27arekin Dani Mendinueta. 29arekin Asier Larrañaga. Eta 76arekin horra agertuko da Lander Casado. Orain arte ekipoko goloeatzaile nagusiena esango genuke. Bai gol kopuruari begira, egia da Ioritzek baino partidu gutxiago jokatu dituela, baina Landerrek egia esan behar handia dugu Landerrena. Gero gaina Lander kondutan euki behar da, defensa eta atake dana iten dula. Ioritz askotan defensa zu iten da. Nei Landerren gatik aipatuko nuke, golak baino gehiago, ze baloi gutxi galtzen dituen Iker. Bai. Oso baloi gutxi galtzen ditu eta hori oso garrantzitsua da horrelako kategoria batean. Baloia galtzea hemen, kontraerasoa eta gola jasotea da. Eta hori ekidin behar du Tolosak. Bai, baloia segitu jokatzen, aukera ona hartu eta barrura sartu, noski, bezala ez da hozeinik. Aprobetxatzen ditu aukera guztiak, eta, bueno, egia esan, oaingoz oso ondo dijoa, azkenengo partidu ikusi genuna hementxe Usabalen, izugarrizko partidu polilla intzun. 9-10 gol ustez egin zituela, Lander Casadok, eta bai, egia oso penetratzailea da. Ez du kanpotikan, ez dauka lanzamentoa erderaz ezetan, ez lanzamentoa, baina ez dauka kanpotikan olako jaurtiketarik, hori bai. Barruaino sartzea. Karria harrapatzen duenean, barruraino sartzen da, eta gero kontraerasoan ere oso azkar biltzen den mutila da. Bai, azkenen egia esan indarrarekin sartzen da, bin arten, da ez da gelditzen, da barruaino sartzen da. Hoi da. Bueno, ikusi behar dugu bankio aldaketa indutela. Bai. Bueno, horrez esan nahi du, bigarrengo zatian markadorea atzean eukiko degula. Hori da. Bueno, aurretikoa zen bitartean ez dago arazorik, Iker. Hoixe izangoa klabea. Agian moralki pixkat beruntziteko izango litake ezagit. Bueno, ikustezagun ze jokalari atera dituen Alex Nokesek kantxara, Iker Ortiz estremoan, Asier Larrañaga lateralean, Ioriz Goikotxea erdian, Lander Casado beste lateralean eta Aitor Díaz de Cerio estremoan, Dani Mendinueta lotite bibote bezala. Ea ba, nola azten garen, garrantzitsua da eta partidua ongi aztea. Kontuten eki behar da alarko osoen arte 6-0 iten zutela, danak atzean, 6 huts, da bueno, haber zemuz moldatzen dien. Bin arten sartu, eta pivoterekin pixka jolastu, eta poioak asko lagundu behar da, eta asko zabaldu behar da jokua. Hoixe ba, Iker. Eta bien arten sartu, trena bezala, hasi da partidua! Orain beti bezala eskoa emango dute elkar. Eta ea aurreneko atake honetan gola sortzeko aukera daukagun. Landerrek mogitu Ioritzi, Asierrek presio egiten ari dira estremoetan, badakite, kontra bat, Asierrentzako, badijoa. Nik aurretik falta eska pintatuko nuen, baina bueno, falta Tolosaren alde, ordoa Dani ateratzera baloia, Landerrekin Ioritzi, berriro Landerren gana baloia. Orain lau bira bihurtuko dira, ez, Ioritz atera da, badijoa Lander. Eta falta berriro ere, pixka falta zaio hor, sartzeko.
Alare, Alarkoseko mutilak indartsuak ikusten ditut, zazpiak gorputza eharra daka, hor defentsa erdian eoteko. Dama bostare beso hona dazkaba. Bai. Gazte emateo, baino... Ikusten dugunez, behin zazpi metro terdita iristean, ongi ateratzen dira, badijo Lander! Barrura! Aurrenekoa, bat eta huts, Lander Casadoren gola. Aizkar atera du. Ikusi dugunez Aitortxok aldaketa egin du defentsan, norengatik, Iker? Danirengatik. Bai, Danirengatik. Eta Ioritz bigarren dago, han defenditzen. 6-0. Ikus ezagun nola jokatzen duen Alarko Ciudad Real baloia. Aurreneko baloia beti garrantzitsu ezaten da. Kruze asketitue, hori da. Jarraipena. Eta, errez. Horratea barra dago. Bai. Beraiek 7 metrotan nola atatzeien, dagu itxuiten. Bai, hor azkenean hainbeste kruzekin desoreka lortzen dute, beraiek egitea. Eta azkenean kontua galdu, defentsak eta barrura errez. Juan Umbrerasen lehenengo gola. Iker Ortiz Barri joa barrura. Presio egiten ari dira guain lateralean, ikusten dugu. Falta eta zehose gehiago desango nukenik airea bueltza egitegatik. Egia da, guri ongi datorkigula defensak bat aurreratzea, presioa egitea bai lateralari edo mista bat egitea. Ze horrela zabaldu egiten da defensa eta guk joku penetratzeia gehiago nola dakagun, orduan erresago izango da gurutzako gola sartzea. Bai, gu kanpotik askore ez dugu botatzen, jokaleri badauzkagu, baina azkenean aprobetxatzen dut dauzkeuna. Orduan, gaur egun jokua barrualdea sartzea da, bin artean, fintalariak eta dana. Hortxe Dani! Baloia Dani gintzen eta barrura! Dani Mendinueta, haze gola! Hoi pase honare bai. Eskertuko nieke gure lankidei onera etorriko balira, hemen pantailan batzutan piztu eta itzali egiten da, eta ea jartzen diguten mesedez. Guk kontuan jarraituko dugu, falta egin du Tolosak, beraz orain Alarkosek jarraituko du jokuan. Argi dago Alarkos kontuatzeiela, Aitortxo ateatzen dela defensan, da aurregatik ateatzen dutela oso azkar, aldaketa hori harrapatzeko. Bai, azkenean azkar ateratzen dute, beraiek ez Tolosak ez egiteko aldaketa defensan, ez? Hori da. Baina repliege azkarra egin barute. Hortxe ondo 7 metrotan utzi. Eta... Ona utzi! Heisman! Kontraresa orain, lehenen golea da, badijoa Ioritz. Ze ondo gelitu jo, erditikan. Frente. Baina oso ondo defensan, oso lan ona, estremoan oso ondo utzi eta utzi primeran. Aurrenik golea dan ere azkarrigo gara, bueno, ongi geratu ditu, baina ongi da, Mentolosak etxean jokatzen duela erakutsi behar du, bizitasuna sartu behar du, presioa sartu behar du. Gu egia esan, beraiek aldaketak itetue defensan, da hori de aprobetxatu behar dugu, eta horretik azkar ateatzen du, bueno. Normalean beti atatzen da. Ioritz, bat-batikoa, eta... Gol. Aiba Dani, barrura! Bueno, zapaldu egin du, ikusi nahiko nuke, errepikapena, ea zapaldu den edo ez. Badijoa Alarkos, azkar. Atake. Eraso ona, oso ondo Ioritz. Baina nahi, Ioritzena uste gola izan dela, barrun jodula. Bai, nik ez da ikusi, hemendik, ikusi ezagun errepikapenan. Zapaldu den. Bai, barruan da. Bai, ikusten da, bai. Oso ondo, arbitro oso ondo ikusi. Zapatilla lau bostaia gutxiago beharko dituztitun Danik hor ez zapaltzeko. Tolosa jokuan, Ioritz mugitzen, Dani Mendinueta. Asier Larrañaga entza baloia. Aiba, Ioritz bat-batekoa. Lander Rondos zijoan hor barrura karreran, eta falta egin du. Oso ondo laguntzen dira, Bai. Egia esan leku guztietara jatzen die. Normalian Dani lasaiago egoten da, baina gaur... Hor baloia galdu dugu, kontu zuen repliega egin behar dugu, Iker Badijoa. Ona! Eta kanpora! Bai. Penaltia eska. Penaltia edo... Ez falta izan, nire ustez falta izan liteke. Baina baloia gutzako, Baitzet, uste Iker, nik penaltia markatu dula esango nuke. Penaltia, bai. Baina Ioritza izatikan markatu jo teoria. Bueno, hoi ez dakiu, guain dakiun bakarra da. Aizmanek egatu behar dula penaltia. Badijo Aizman! Adi! Eta barrura. 2 eta 2, 5. minutuan. Nik uste dut
Alarkos ondo adiri dela, Tolosa ere ongi ari da, baina errestasuna handiagorekin ari da Alarkos gola egiten. Gainea penaltiak normalian bosta botatzen du Jesus Maria Herrero, eta momentun, aldatzen nahi da dana, joku guztia Alarkosek. Larrañaga eta kanpora. Txartel horia atera diote 77 Diego Reyesi. Hortxe berriro jolasten Alarkosek, balioa muitzen. Normalean jolasten duen 17, oaingoz ez du, 17, bosta. Oso ongi Aizman! Gurea. Oain kontrara soanea. Ioritzek bat batekoa. Segi hor. Ona! Bueno, aukera ona izan da, ondo jokatutakoa izan da, baina... Pasio oso ona. Ondo hasier. Bueno, ea Alarkosek zer egiten duen. Estrema kontuz! Eta garetu egin du, badijo Alander kontrara soan, beha bakarrik. Kontu begira Iker. Vale, ongi jokatuta. Lasai jolastu behar dugu, lasai. Urtzi izugarri, Bai, urtzi ja geratu ditu, 2 geratu ditu, dagoeneko. 3 igual. Ioriz baloia mugitzen. Asier Larrañaga, Lander Casado. Asier Larrañaga berriro ere, badijo Iker. Hori da. Ongi presionatzen dira, pasiboan gaude, beste 6 pasai dugu, Lander! Eta falta eskatu du, pitatu du. Pasos da falta. Pasibokin. Zehozek eixo da igual izango, zan, hor 6 metrotan zeuden. Bai. 3 pase, laugarrena. Dani Irentza baloia zen, ona zen, baina ezin izan du ulti. Nik uste dut falta ere egon dela. Eta kontraerasoan kontuz, Alarkosekin. Eta... 2 eta 3. 7. minutua. Tolosa Eskubaloia 2. Balomano Alarkos Ciudad Real 3. Kontu zibili behar dugu, kontraerasoan azkar ateratzen ari dira. Defensaan ere ez dira ari 6 metrotan defenditzen, pixkat aurreratuta dabiltza. Hori etzaigu komeni. Baina defensa gogorra. Bai, Jaioritz! Penalti. Eta 7 metro. Sartzen deuno. Nor botagote du penaltia. Joritzek, Diazek. Animo Diaz. Venga, Diaz. Aurrenekoan amagoa egingo du eta bigarrengoa barrura. Bai? Aurrenekoa eta bigarrena. Kanpora. Ba, aztean. Hala? Bai, gaina gola gehiagona. Esan due, leheno bideo ikusten geundela, esan due, ojo, oso estremona omen dela, bere lekua ez dala normalia, baina ohitu omen dela, bere hortxe golasten. Beraiek orduan ezker falta izango dute, generalen alaxi izaten da, ezkerre faltan. Guk baitu gu 3, taldean. Edo eskubi oso ona baldin bauketzu barren, jartzen zure bai. Hemen asuta baloia barrua sartzea izaten da. Hola izatea, bai. Jokuan, Balomano Alarkos, Ciudad Real. Moitu baloia. Onda itortxeo. Nik uste barrutik, Indar askorekin sartzen die, eta azkenen hori jaurtiketantzako oso da. Bueno, defentsan moldatzen egia, baina batez ere urtzik lehontzen digulako. Falta berriro ere. Nere ustez pixka gehiago atea barko gineake. 7 metro, 7 terdi hortxe. Pixka atatzen bagea, normalean, botatzerakoan, Ez beti, botatzerakoan. Eta barrura, kanpotik antze ondo ari den botatzen Alarkos Ciudad Real. Francisco Vidalaren gola. Bereia 2 eta 4, 10. minutuan. Bereia 7 metro hartu eta zasta botatzen. Lander, Díaz de Cerio. Badijo Lander hor erdierdikan. 9 metrotan nola atatzeie. Indartxu gaina. Falta berriro ere, asko kostatzen ari zaigu. Sartzea, Iker. Leku ez dugu ikusten, leku ez dugu aurkitzen. Azkenen blokeoa oso ondo biten dudani, baina pasa iten dute. Eta berriro ere pasiboa. Da indartxu. Eta orain arte ikusi ditudan partidu guztietan Tolosa ez da izan talde bat pasibo asko izan dituna, baina gaurkoan 3. pasiboa dela esango nukenik.
Eta hori ez da ona, Legurik ez dura Leguritz. bilatzen da, eta gola! Oso ondo. Eta baloia momentuz Alarcos Ciudad Real. Estremo atera. Begira hor, 17 alon defan karreran. Oso ondo, Asier nolatea da, deitzin da Anderrekin. Pivote Ander hartzen du, Olander hartzen du, eta ondo. Oso ondo defendituta. Txarteloria, atzetik ganez bai dago eltzerik, baino. Ez baino. Ari da, presioa eginez, hor iskinean. Bai, bi estremoa doblea sartolako, guen berriro bueltatzen ari da. Bueno, pasiboa. Utzi. Eta ikusi dugunez, estremoari pixkat presioa eginezkeo, Ciudad Realek hor, kosta egite zaio. Ez da biltzat. Leno galitu indio leku hortxe, lekurrea, baina bueno, espero dugu urren aldatzea eta portero ez harrapatzea. Bueno, ea ba, orain zer egiten duen Alarcos Ciudad Realek, lehen osan duguna, kontuz dira dugu kanpoko jaurtiketekin. Defensa. Hasi, pixkanaka. Batez ere errez sartu. Eta, atezaiago. Estremo, Ona! ondo urti! Ondo, baloia geratu du. Sondo. Aldaratzeren bat eskuratzen dugun, garrantzitsua izango zen eta. Bai, porterontzako oso garrantzitsua da. Lan hain da geho, baloia. Badijo azkenen beraiek, baloia. Baina nola airean, apoioan, kanpotik botetzeko beldurrik ez dut hauek, Aiker? Ez, horreatik komentatzen den azkenen, beraie pixka gelditu behar dugu. Berei oso... 6 metrotan nola hartu eta nola egin dion, Baselina hor. Eta Lander badijoa, trena! Kanpora! Ondo, Lander, ondo dago. Nik hor pausak egon direla esango nuke. Baliteke, baina bueno, arbitrak ez du pitatu, beraz. Ez, azkenen kontutan eduki behar dugu, beraiek errez sartzen nahi diela, oso errez botatzen dute. Baina guri asko kostatzen zaitzaigu. Orduan, interesantzen zaiguna da, defensa pare batzuk onnak atea, baina batez ere golak azkar sartzea, lasai sartzea. Ikustea gure errez sartzen ditugula. Egia da bai, Tolosa orain arte behintzat, penetrazioa bilatzen ibili dela, kanpoko jaurtiketaren bat ongi egongo litzake, defensa irikitzeko, agian eneko ziganda bat, edo Ortiz estremotik anaterata, egia da Ortizei presio egiten ari diala. Larrañaga de botatzen du noizbait, kanpotika, baina bai, zuk esatezuna. Hola, pixkat zabaltzen ez du defensa, baina... Aitor Diaz dezeri hori, txartel horia erakutsi diote, hankan jotzeatik baloia. Propio izan den edo, irakurri dute beraik bentsat. Kanpora. Ondo mugitzen du Alarcos Ciudad Realek baloia. Oso ondo. Bai kortinak, bai kruzeak, bai salidak, danetik dute hauek. Pivote ikusten dute oso ondo, hortxe. Ona, urtzi, oso ona. Eta moztu egin dute, kontrataka moztu dute. Eta orain, seurenik, 2 minutu botako dizkiote Larrañagari airean bultza egiteagatik. Gehiago ez baldin bada, beraiek hitz egitera doazte. Baina bai, 2 minutu airean bultza egiteagatikan. Ez dakitea errepikapeta ikusteko aukera dugun, hementxe dugu. Eta bai, airean egin, eta... Baina, behan dupitatu du, ez? Bai, nik uste dut hor kontrarasoa hain garbia zen, guretzako baina utzi martzuen kontrarasoa amaitzen eta gero ja esklusioa markatu, ez? Bai, azkenen gaina falta mandiote, lehena opitatzezu asko tardatu be. Alarcos Ciudad Real jokuan orain ere, 17 eta errez. Atentua egon behar dugu defensan bestela, kombinazioen bidez, bai kanpoko jaurtiketen bidez, ekipo hau fuerte dabil. Gainea zentrala desdoblatu indana. Eta utxarte askatu du Alex Noguesek, beharrezkoa, 16 minutu damanamazkigu jokuan. 4 eta 7 da markagailua, 4 gol gutxi dira Iker. Aukerak izan ditugu, baino... Bai, baino kanpora. Kanpora eta... Atezaina bakarra gelitu dugu. Bueno, ez, bi. Gurea gehiago gelitu du, hori esan barra dago. Defensan falta zaiguna utzi komplementatzen nahi da.
Ba, bueno, hortxe gabitza, askore ez da, hiru golea da. Bai, oraindik ere bueltan emaiteke, lasai emaiteke buelta. Baina nik uste dut agian aldaketaren batzuk edo marko liratekela Tolosaren partetikan, joku aldatzeko, agian kanpoko jaurtiketa bilatu beharko genuke, bai Zigandarekin, bai Mikel Amianorekin, Andoni Zubeldiak ere jaurtiketa ona dauka, oso suspentsio ona dauka. Aukerak baditugu, aukera horiek egin behar dira, hor dago koska. Hori indaiteke, oso interesgarri iruditzen zaitena, azkenen asko zabaltzen dezulako defensa, atera beharra daukatelago, edo bi pivote sartu. Hori ere bai. Defensa gehiago izten dezu erdialdean, baino iskinetan pixka gehiago zabaltzen dezu, joku gehiago estremontzako. Egia da, bai, bi pivote jarrita ikerregia da, bai, hor erdian jende gehiago egoten dela, eta guri erditik sartzea asko gustatzen zaigula. Eta ikusten dugu aldaketa, zuk esan bezala doble pivote sartu dugu, Mikel Zuloga dago kantxan, Andoni Zubeldia dago kantxan, eta Inigo Arratibel ere estremoan jarri dute. Portero gabe, Lander Casado, bai. Aprobetxatu indute, eta horretik, arazo. Erasoan pitetutako falta, ez dakit mugimenduan zegoen, ongi harrapatu dio, ongi bilatu dio. Posizioa irazita zeukan, azkenen badakigu horixe, eta... Eta orain kontuz, bat gutxi gorekin gaude, eta... Estanis erdian. Gure mariskala, hortxe dago orain ere, aginduak ematen, tentsioa sartzen. Ona! Ongi Inigo lasai, orain lasai golezkoru, bat gutxi gorekin gaude eta. Oso ondo Inigo, oso azkarra. Inigo gainea ohituta dago bost batekoa abantzatu egitea, da besoekin oso azkarra eta eskuak oso abila dauzka, hortarako. Bai. 6. jokalaria artera du orain Tolosak, goratu bat gutxi horrekin ari garela, atezaina bankilloan dago eta orain prozedimento batekin eta berriro ere baten bat sartuko da barrura, Ioritz, dirudienez. Ona. Azte pasea, falta. Eta txarteloria, atzetik heltzeagatikan, ongi markatua. Bueno, argi pixkat ikusten aztenean, Iker? Bai, beharra daukagu, zehozer jokua iriki behar dugu eta esaten duguna. Batez ere lasai hartu eta golak sarten pixkanaka. Baina, erditika. Bai, irun arten ezin da. Hor irun arten ezin da, Ioritz mugitu egin barra baloia, Ioritz, venga! Magic! Andoni Zubeldea, Ioritz goikotxea. Eta hor, esklusia barko luke atzetik abilduta. Bai. Esklusia ez dute markatuko baino, penaltia bai. Tolosa da, normalen nolako gauzak ez dugu pitatzen Tolosan kontra. Alde. Orain... Ioritz joango da aurrera. Joa Ioritz ea sartzen duen. Eta barrura, Rausta! Bost eta zazpi, 18. minutua, 45 segundu. Bueno, esan dezakegu, Alarkosek ez duela golik sartu, azkeneko 4-5 minutuen. Hori ere seinale hona izan daiteke. Bai, defensa pixkat txukundu dugu, baino hori bat gutxiago horikin jolazten nahi dela. Batez ere urtzik 4 segidan galitu julako, osea, azkenen urtzik asko. Urtzik asko egiten du. Min egiten ari den Cesar Beret. Baditu 3. gola du Cesar Beretek. Kolore guztietekoak sartzen ditu, kanpotik, barrutik. Kontutan eduki behar den mutila da, leheno ere aipatu dugu. Gainea pivotere da doblatzen da, leku aurkitzen du. Hortxe dago. Ona. Eta penaltia, eta zeo zer gehiago. Bueno, txarteloria. 3. izango dute. Bueno, penaltia, 7 metro. Ioritz, ea sartzen duzun? Komodo da, gola sartzea penaltia botatzea baino oso ondo, desdoblamentu oso ona. Hor, pena da, arbitroak utzi izan balu jarraitzen. Ikerrek baloi hartuta zeukan eta. Bai. Joa Ioritz eta barra! Rauz! Magic Ioritz! 3. gola. 6 eta 8, 20. minutua. Aurreko esango dizut Iker. Alarkos, pixkat, banjusiago ikusten dut. Intensidade gutxiagokin atakean eta hori gustatzen zait. Orain falta zaiguna da, hemen tekla aurkitu eta golak sartzen hastea. Hori da.
pixka lasaitu dira, leheno intensia desberdinekin hasi, hasia eseritikano egia da. Baina, bueno, hagoendikan pixka ateratzen ari gara, Asier ikusten dugun noraino ateratzen ari da. Bai. Errez bot, ez bot. 6-0 defenditzen dute, baina Asierrek hor bost batera pikatzen du pixka bat. Hor desoreka lortzeko erdialdean. Deskonfiantza. Ez, kanpotik ez jaurtitzeko. Oso ondo. Besoa. Baina, kanpotik errez. Bai. 29a, Miguel Tejedor. Beste gol bat. 6 eta 9. 21. minutua. Eta hor, doblek egin ditu Asierrek, bigarren golea da nio nahi zuen azkar, baina baloia galdu du. Eta zer pasatzen Asier, jarritu imar dugu. Ai. Penalti eta 2 minutu, ez da nixena, argia. Ezin da, estremo airian ezin da ekoitu. Ez, berandu iritsi da. Bueno. Inigo atera da baloia lapurtzea justu pasadana, da orduan ez da nizistea gunda, da behandu. Bueno. Azkenen nahi da zio jo, baina ikutzen bazu, penalti. Hortxe agurtzi. Berriro 37 botako du. Bai. Diego Cristian. Urtik geratu kaldo, apustua. Baietz. Bai. Nik baietz izango nuke. Venga, Urtik, gozen! Eta barrura. 10-4. Francisco Vidalek egin du gola. Bueno. Nork egin du, Iker? Zazpia. Ez, Diego Cristian egin du. Diego Cristianek, bueno, zu lasai nahi korregitu. Bai, gauza askotan hemen, eta lasai korregitu. Diego Cristianen gola beraz. 6 eta 10. Partidua etzaigu politia jarri, eta erasokoa. Eta kontuz, jokalari batek gutxio egin gaude eta... Duda askoko eraso bat, ez dakit da, bai, azkenen bai lekua hortxe zeo, baina, Nik uste dute bai, jokalari bat gutxio horrekin egonda, beti ere atakean lasai jolastu behar dugu, ezin dugu prezipitatu, azkenean gero kale egiten badugu orain bezala, defenditu egin behar dalako bat gutxio horrekin, eta hori bentaja handia da. Albaldin bada argi dago 2 minutuak atakatzen pasara ikuzula. Ezingoa, ez? Baina aldezun denboa guztia. Eta Tolosarak burrumak ikusten ditut. Defensa aldatu dugu, ez? Hori ez da ona. Badakigu talde honek gauza epikoak egin dituela. Gogoratzen gara Sankirtzenen aurka. Askogatik galtzen joan eta gero partiroa nola eman zion buelta. Horrek esan nahi du, hemen badagoela, eurra. Orain falta zaiguna da, hoxe, pixkat gerturatu, aurreneko zatia amaitzerako markagailu itxuruso batekin joan, eta bueno, bigarrengo zatian ikusi, ze pasatzen den. Badi joan doni, Iker Ortiz, eta kanpora. Aurreneko postea jonda sartzera, baino kanpora. Eta kontraerasoan, doblek egin ditu, bai, dobleak ez pausak egin ditu, Garen jokua geratu dute, falta. Arbitro batek gauz bat pitatu du eta bestea. Bueno, hori behar genuen orain arbitroak protagonismoa hartzea. Batek pausak markatu ditu, besteak falta markatu du. Azkenean kanpokoen alde. Bueno, espero dugu beraiek ez hartzea protagonismoa eta jokalariak izatea protagonistak, Bai, baina, bueno. Hori ez dago gure esku. Ez, egia esan ez. Baina argi dago Tolosa talde txikia dala eta erresa dala gauza asko pitatzea. Estanis ere sartu da, ja berdin gaude, 6-6-en aurka. Pasibo. Baloia mugituz, pasiboa markatu du, bigarreko pasea. Falta. Sondo. Gora dezagun orain, aurtengo legealdi berriak esaten du, pasiboa markatzen duenean arbitroak 6 paso daudela, bai? 6 pase markatu. Eta, estremoak, leheno ere esan dugu, kontuz estremoekin. 6 eta 12. Horixe behar du, Tolosak animoa. Eta bururik ez jetxi, bai? 6 eta 12, markagailu txusia da, baina buelta eman dizaio gegu honi. Pixkanak alanen hasi behar dugu. Pega mutilak, eurra! Blokeoak, ona Mikel, oso ondo! Barrua! Mikel Zubelia! Mikel Zuluaga, barkatu! Oso ondo ikusi du lekua hor erdian. Da,
Eta Iker hor zehar gibili den baloia mozeko, baina arrazoi emango diot, atera duenean zelaierretik aurrera gozegoen, Alarkoseko jokalaria eta Sanke horrek ez zuen balio, baina bueno, arbitroek nahi dutuena pintatzen dute, Iker? Bai. Baina komentatzen ari gana, ze bi pivotekin nola desdoblatu den erdialdera, Mikelek esku batekin hartu eta zaz, gola. Ze ondo hartzen duen pivoteak esku batekin, Bai Mikel da bai Danik, Oso txukunak, Berriro ere pasiboa. Eta Aitortxoren kontuz. Azkarra da mugitzen, Alarkos Ciudad Real, asko kostatzen ari zaio orain, badirudi defensan beste puntxu bat hartu duela orain Tolosak, baina kanpoko... Oso ondo Dani! 2 minutu de gorria itzegin egin behar dute. 2 minutu, ez da nisentzat airean bulta egiteagatik, bai, hori ez dago diskutitzerik. Hankekin iritsi behar dugu ez da nis, gure mariskala. Hala ere urrengoan ez da inerresartuko, ja bildur pixote hartuko zion. Ikusten dugu, berandu iritsi dela, eroiera itxusia egin du, eta horrek askotan, Gorrik izaten dira askotan, lehenko partioan gorria ateazien, da hobe, 2 minutuko ateatzea. Horrela, guendikan esteniz eta gozatu dezakegu. 25. minutua, Tolosa 7, Alarkos Ciudad Real 12, 5 minutu falta dira lehenko zatia amaitzeko. Eta berriro bat gutxiagorekin gaude. Hori lastre bat izaten ari da guretzako askotan. Bat gutxiagorekin askotan jokatzen dugu. Baina, bueno, horrela da jokua, Iker. Bai, hortxe Arratibel pivote harrapatu du. Hortxe garraiten dute, paseak, pasiboarekin, ez utzi. Eta gola. Ioriz Barrutik joan zen, baino. Badijoa Iñigo. Gola! Hori da! Iñigo Arratibelen gola. Azkartasuna behar dugu, beraiek errepliegan ikusten dugunez, defensan 2 aldaketa egiten dituzte, eta hori aprobetxatuz, lortu behar dugu azkarri hotzea. Bat gutxio gaude, baino lehenengo oleadako kontratak egin daiteke, eta ikusten baldin bada ezin dela zer lortu orduan bai gelditu, eta aldezun denboa gehien aprobetxatu, baino oso ondo Iñigo. Kruzatzen aldetik batetik bestera, eta primeran oso ondo gola lortzen. 8-13, ea. Eta atakea, badijoa bain, Ioritz, aurreneko olea da azkarra, nik eratu ingen nuke baloia, bat gutxo horrekin ari gara eta lasai Ioritz, oso ondo. Defensa guztiak etxi da eta hobe gelditzea. Bueno, has gaitezen, 8-13, 5 errenta, ez da errenta hundia, baina zelaian ikusten da Ciudad Real puntu bat gehiagorekin dagoela. Aprobetxatu bain. Eta badijoa Iker, eta horra! Iker Ortizen gola! Zema dijoa? Bakarra, bueno ba. Asi beharra dao. Ez da, hoi da, aurreneko izatea zaiena. Gorde aurrea errenka sartzen dira. 9-13, 3 minutu falta dira leheneko zatia amaitzeko. Defensa on bat eta kontratake bat eskatuko nuke Iker. Asko eskatzea azpaldima da. Gaina polipolikiek izatei, geldituta pasa. Hori, atezaine asko, ilusio asko itei normalean. Bai. Ze ondo desdolatuan. Eta hanka, badijoa Iñigo, altxaburua! Pena! Bueno, eta horren altxata erreplegatu inbar dugu Iñigo, venga! Pena izan dazken momentuan. Iesi indio baloia. Bai, iesi indio baloia. Bueno, ba. Baina ondo dago, baloia lapurtu dugu eta aukera bat sortu dugu, bai? Leno sortzen ez genuena. Horrek esan nahi du, Alarkosei ere, orain momentu honetan, asko kostatzen ere izaiola. Eroso egotea atakean, bai? 2 minutu gelitzen dira. Eta utxarte eskatu du Alarkos Ciudad Real taldeak. 2 minutu gelitzen dira, ikusi du entrenadoreak hori, agian, esan dugu. Hori da, azkenean leheno sortzen ari ziren desorekak ez dirari sortzen. Orduan nahi dutunea partidua geratu, azkeneko 2 minutuak ondo jolaztu. Ez asko gertu hartu agian. Hori da. Baina Tolosa oso ondo. Zeozer defensan, zeozer hobetu dugu puntxutxo bat, pixkat ateratzen ari garalako eta beraiek ez dutelako hain errez botatzen, 7 metrotatik behintzat, pixkat atzeago bota behar dute eta hori bai urtziri ondo etortzen zaio, distantzik gehiago daukalako baloi ikusteko. Eta batez ere, ikusten hasi garalako atakatzeakoan Tolosak nun dauzkan komerik Alarkosek defenditzakoan, ez? Da orduan lekua bilatzen hasi gara, leku pixkat eta, bueno, pixkanaka basartzen hasi gea. Bai, hor 2 pivote sartu duen momentuan hor defensan artean, pivotea zurean erea, hor desoreka lortu,
Eta hortxe ari gara pixkat partiduari buelta ematen edo pixka gerturatzen. Baina, bueno, 27 minutua, 57 segundua, 2 minutu eta 3 segundu falta dira, 9:13 markagailuan. Ze garrantzitsua den hau ongi defenditzea, Iker. Bai, batez ere ja jokaldia bielduta izan da. Bai. Hortxe Inigo atera da kanpora. 5 bat egiten ari da. Ondo Lander, oso ondo Lander. Bai, eta Aitortxok pausak eskatzen ditu. Gurea, arbitroa gurea esaten ari da. Porterarena. Lasai orain. 9:13, gol garrantzitsua, 3 jarriko gineke, eta egia esan, 3 jartzea notiziona da. Kantxan ikusi duguna, ikusita, bai? Bai. Haure esan beharra dago nire ustez. Hor falta egon dela esango nukenik, nik... Baino, esaten una, nire ustez alarko zen baloia zala, baina, bueno, ondo etortzez ezki golako gauzak bai. Bueno, minutu bat falta da partiduaren aurreneko zatia amaitzeko. Alarko sari da baloia mugitzen. Eta zenbat min egin digun Cesar Beretek, Irua, hori, baloia dakana jokalaria. Orain ere, Rauz, barrura. Espazio pixkat utzi ezkero, nahi duen egiten du, Iker? Bai. Kanpotikan, barrutikan. Bera da baloia moitzen duena, bera da ekipoa moitzen duenak, eta hori ikusten da, nabaritzen da. Pasaden urtean Gijon Jovellanosek jokatu zuen, eta Alarkosek fitxatu egin du, eta agian pentsatzen dut Gijonen falta motako dutela, azkenak bai dihoazte. Bai, joa baloia Ikerrentzat, eta geratu egin dio. Harrapatu jo. Bai. 22 segundu falta dira, amaitzeko. Nik uste dut denbora gortu nahiko dutela, atake luze bat eginez. 9:14, 5 errenta handia da, espero dugun 6koa ez izatea. Estremo ateratzen ari da. Ondo, defensa. Ondo, eta Aitortxok! Ez dugu denbora izan. Bueno. Esan duguna, azkenean Alarkosek jokua luzatu nahi izan du, Tolosak aukerarik ez izateko. Baina, bueno, amaitu da lehenengo zatia, Tolosak 9, Balomano Ciudad Real 14, bosteko tartea. Bigarrengo zatian zer espero dugu, Iker? Espero dugu atakean zehose robetzea, era bateo bestea, guain pipiotekin probatu dugu, ikusten denez ez da gaizki ateratzen nahi, beste aukera gehiago badare, kanpotik jaurtitzea eta hori dana leheno komentu duguna. Eta batez ere defensan pixkat 14 gol zati batean gol desente dira. Urtzik asko gelditu du, baino defensa gehiago egin barra dauka. Bai, hemen txin ikuste errek pikapena, Lander Casadok izan duena, aurreneko gola izan dela hori esango nukenik. Eta hor, urtzi alde batea, baloia bestera. Hori nola izaten da, Iker? Porteroa behiratzen dizu alde batea eta Raust bestea baloia ez. Bai, baina, bueno, askotan gure porteroa behiratzen du, Ez pentsa, eskumuturrare behiratu barra dauke, jakiteko ona botatzen duen. Bueno, guk atxeden bat hartuko dugu, orain iragarkiei tarte bat egingo dugu. Hemendikan pixkatera 5-10 minutura berriz hemen egongo gara zuei bigarren zatia eskaintzeko beraz. Ez joan! Zerte. 0-0-2. Señor Ibargure, pase por baja. Oparitu edertasuna eta ongizatea. Azten ez diren masajen bidez ezagutu ezazu erlaxazioaren mundu paregabea. Inoiz ahaztuko ez zuen oparia gure dendan aurkituko duzu. Gozatu gure kosmetiko eskaintza. Xuyana.
Maritxu konponketak, animatu eta jantzi zaitez gabon hauetan baserritarrez. Zure gustu eta neurrira jantziko zaitugu. Zuretzako alkandora, galtza, osagarri eta gona berezienak ditugu. Maritxu. Ronte, iain urteko esperientzia osasun arloan eta laugarren belaunaldia lanean. Osasun esparru zabalean adituak eta gaur egunera egokituak puntako teknologiarekin. Ordutegi zabala eta langile profesionalak zure zain. Tolosako Korrokaleko 20ean, Ronte. Arzuaga bizikletak. Mendi, errepide, naiz paseorako txirrinduak zure eskura. Puntako material eta osagarri ez gain, aholkularitza pertsonala, tailer zerbitzua eta estudio biomekanikoak ere egiten ditugu. Bisita gaitzazu. Dionisio Ormazabal, erekuntzarako materiala. Harri naturala, zeramika eta parket laminatuetan aukera zabala. Eta nahi izan ezkero diseinuan aholkularitza emango dizugu. Tolosako Nafarrotor bidean eta Anoetako industrialgunean. Tolosako Bazarramianon Gabonetako oparietan pentsatzen ari gara. Opari bila ari bazara, Bazarramianon zure ingurukoentzat oparirik onena aurkituko duzu. Tolosako Korreo kaleko 44. zenbakian, Bazarramianon. Benetako kafe italiarra ezagutu ezazu. Orain, zure etxean ipintzen dizugu. Zure bulegora eramaten dizugu. Zure lanean zerbitzatzen dizugu. Espresso zerbitzuak, zerbitzu profesionala. Tolosan, Rotulan estudioan. Zuk nahi duzun irudiarekin, behar duzun euskarrian egingo dizugu. Kuadroak, apaingarriak, kuxinak, egutegiak, biniloak eta askoz ere gehiago. Tolosako San Francisco pasealekuko 28an. Rotulan.
Arratsaldeon edo Gabon esango dugu Iker orduaren gatik. Guain ja Gabon, bai. Hementxe gaude, atsedenaldiaren ostean berriro ere, Usabal kiroldegitik zuei luxuzko streaming bidez partidu politia hau eskaintzeko. Politia bai, ez dijoa hain polit emaitzaren gatik, 9-4 bai dijoa galtzen Tolosa. Aurreneko zatian nik uste dut Alarkos puntu bat gehiago ondela, gorago. Eta klabean ere ustez ere Cesar Beret irutzen bakia. Bai, kanpotik antze ondo botatzen duen, zuloak aurkitzen ditu, penetrazio oso ona daka, nik uste dut gaur diferentzia markatzen ari den jokalaria dela Cesar Beret dudarik gabe. Eta orain, bigarrengo zati hasiko da, jokalariak barruan egon dira, Alex eta Aitorrekin hitz egiten, nik uste dut hor egongo zela, ez esango bronka, baino bai esnatu behar dela. 9 gol bakarri sartu ditugu, horrek esan nahi du, atakean ez gabitzala hain fin. Ze klabe izan daiteke orain? Neretzat. Batez ere, defensa gogortu ordez, egin barko genuke atakean bizkortasun gehiago lortu, gola sartzeakoan. Lasaitasun hori behar dugu. Oso lehenengo bi pasetan ez baldin badugu lekua lortzen, Tolosa ez dakitakikan oso urduri jartzen hasi zaigu. Eta azkarrago moitu ez, baino kanpotik jaurtitzen hasten bagea ez litzake aukera txarra izan. Bueno, ikustek ezagun ze jokalari aterako dituen Alexek orain bigarrengo zatian. Kanpoko jaurtiketa eskatzen ari gara, hor daude Neko Ziganda, Mikel Amiano, Andoni Zubeldiak ere jaurtiketa politia daka. Bueno, ikuste ezagun, Iker, Aitortxo, Aitor Díaz de Cerio, Andoni Zubeldia, Dani Mendinueta. Defensa aldatuko guela, seguruna, ez? Eta Asier Larrañaga, 5 batera. Bai. Norri goko da, Dani goko da, beso luze egin. Ni uste Andoni joko ala. Baita, Andoni, bai. Edo Mista egingo diote. Amazazpiari, Francisco Vidali Mista egingo diote. Bueno, ikusten zagun honek zer sortzen duen. Aurreneko Mista. Bueno, Mista baino gehiago posizionala dela esango dugu, ze hor Andonik ez dio jarraitu. Aurreneko baloia geratu du, Urtzik, geldiketa, Aitortxo kontraerasoa. Andonik, barrura! Andoni Zubeldiaren gola, eta oso ondo hasi dugu. 30. segundurako aurreneko gola sartu dugu, eta gola baino hobeagoa izan da, defensa ze eraginkortasuna erakutsi dugun. Azkenen jaurtiketa egon da, Bai, baino forzatua izan da, azkenen laterala bere kontrako norabidean sartu da, eta horietan utzi egin behar da botatzen. Bai, hortan arrazia emate izut. Da Aitortxoren pasea kontratakean izugarrizkoa. Ikerri Bizkarra irabazi dio eta barrura. Baina, Ikerrek orain. Diazentzako baloia barrura. Eta 7 metro. Zeo zer gehiago ere igual izan ziteken, nik besoari heldu diola esango nioke, botatzeko garaian behira, bai, ikusten duzu, bigarrenak nola heldu dion besotik ja jaurtitzera zijoanean. Hoi 2 metro, 2 minutu barkatu. 2 metro gertu egizan liteketa. Bai. Ioritz Goikotxea, Maik Ioritz, 7 metrotan. 3. penaltia. Beira, gainetik botako dio, horatu, aurrenekoa amagoa, ez, eta bigargoan, barrura! Ioritzek erabiltzen duen zea bat izaten da hori. Jaurtiketa, aurrenekoan amagoa eta bigarrengoan poliki rauz, gainetikan, loratuta buru gainetikan. Oraingoan ez dio bota, baino urrengoan ikusiko dugu. Baina aldaratzea sartzeare ondo etortzegu, hori balio, Aldaratzearekin edo gabe, baloia barrura, Iker. Ondo, Dani, nola ateratzen ari dira, 7-9 metroaino. Eta defensa aurreratu horrek min egiten dio Alarkosi, baina gero kontu zibili behar dugu iskinetan, kontua ez galtzeko. Bai, daliekua, ona Urtzi, oso ondo. Urtzire geldiketa bikaina. 11-15, aurreneko olea dan. Asier hortxe, erdi-erdian. Lasai, bueno, berrizek jokatuko gara. Eta 7 jokalarekin jokatuko du Tolosak. Beraz, hemendik aurrera nik uste dut, Alexek hemen dana botako duela parrillan, arai guztia, esaten da bezala 7 jokalariekin atezain utzita, horrek esan nahi du ezin dugula. Ondo Dani.
Ona dia. Eta azkeneko barrura. Bueno. Ni baino azkarrago dabil Tolosa jokuan, ezin dana kontatu. Ze izan da, hirugarrengo aldaratzea, hori garrantzitsua da. Iker, aldaratzea gure alde izate garrantzitsua da. Eta ze garrantzitsua den ongi aztea bigarrengo zatia. 12 eta 15 hirugarren minutuan, jendea ere berotzen ari da, hori behar dugu. Armaiak eta taldea animatzea. Ze garrantzitsua izango zen gaur, puntu bat behintzate ateratzea, Iker. Hiru aldaratze, eta azkenean gola esan duguna. Aldaratzea de balia dige. Besoa gora, defentsan kanpoa. Ondo itxita, oso ondo itxita. Diego Reyeseko riskuan min hartu du. Hombre, ez dago politxesetea baino, ongo zan, oain, ez da ba, jokatzerik izangoz balu. Hori guretzako seinale hona izango zan eta. Baina kantxa jarretzen du, eskuko mina. Pasiboa aurreneko pasea, bigarren pasea, hirugarrenko pasea. Aitortxo ongi helduta. Oso ondo Aitortxo. Bildurra mamardu Aitortxo kolaltzea, Da mina. Bildur, ona! Eta atakea! 2 minutu. 2 minutu, bueno. Baloia ez askatzatik. Barkatuko diazue, ni ere buiak aztea baino, partiduan benetan sartuta bainago. Eta 2 minutu bota bete zergatikan. Falta edo baloia beste taldearen zatenean, baloia lurrean utzi egin behar da. Zuk baloia hartu edo beste taldeari sakatzen ez baldin badiozu uzten, orduan 2 minutu ongi botata. Oso, ondo esplikatuta. 12 eta 15, bat gehiagorekin gaude kantxan, momentua da, gola sartu defensa bagun batekin, eta beste gola sartzeko batera jartzeko, Iker. Asko eskatzezakit izango dan. Larrañaga hortxe berriro erdian. Dioritz. Ikerrentzat baloia, ongi zabaldu badoa Iker, eta Barora. Iker Ortiz! Zemagarren gola du. Bigarren gola Iker Ortizentzat. Ea ez den azkena izango, eta ikusten dugunez, Tolosarrak partiduan oso sartuta daude, defensa honek min egiten dio, eta nik uste dut Ciudad Realko entrenatzaileak ja txartela eskuan ikusten diot, Laizer eskatuko duela denbora. Ikusten ezagun, bat gehiago horrekin Tolosa kantxan orain. Kontuz pivotea, Xier hortxe. Ondo. Pasiboa ere eskatuko nukenik. Bai, Eta utxartea eskatu du esan duen bezala. Baina ona da hori, ze ikusten dugunez, Ciudad Real, igual pixkat lasai atera da, esan dute, hau behinezeok, 9 eta 14, beste taldea ez da bilondo, gu gehiago gaituk, konfiantza, baina behira. 4 minutu eta 50 segundu, Tolosak 13, Ciudad Realek 15, eta partidua sartuta gaude, Iker. Bai, gainea kontutan euki barra dugu. Ateratzeakoan pasibo espaldien bai epitatzen, justu guztu ibili eta... Bai. Orain, desan nahi dutuna da, orain beraiek ateratzen dutenen baloia, pasiboa ja gainean izango dutela, beraz. Azkar moitu beharko du, edo... Segurenik jokaldiren bat prestatuko dute orain, bat gutxiagorekin daude kantxan eta... Berentzat baloi garrantzitsua da, egia esan orain baloia galdu eta Tolosak gola sartuko balu, batera jarriko litzake. Eta Tolosa partiduan sartuta. Ciudad Real goitik bera, eta Tolosa beti gora. Garrantzitsuena, beti gora izaten da. Beti gora. Gero kontutan euki behar da, Ales egin duen aldaketa oso interesgarria eta guengoz oso ondo dijoana. Andoni egiten ari den lana oso garrantzitsua da, hor defentsan. Desoreka lortzen du. Zirkulazioa mozten du baloiarena. Baina ikusten zagun oso garrantzitsua defensa hau. Pasiboa ere eskatuko nukenik, altxa du besoa. Ez utzi. Eta arbitroak esan dio, beak txistua jotzen duenean, jaztela baloia bota behar. Hori da, oso ondo. Bentsat atezainen baten bati, atezainen gan bentsatzen, esango genuke. Bai, Ikerra atezain handi izan da eta beti atezainen gan pentsatzen du. Ez, egia esan beharra dago, askotan guta zaztute hiela, gu hortxe gaudela, baina, bueno, ez, eta hola, arbitroak olako detaiek izatea oso ondo dare. Bueno, guain txasiko da berriz ere, baloia jokuan. Pasiboan, ja, 3. pasea zuten, 4. ja, bota egin beharko dute. Hortxe, jautik eta, hortxe. Horretzen dion. Ona hortzi! Venga, guazen. Garrantzitsua da baloia eta aurreneko olea da.
Ona Alarra. Oso ondo. Amalau eta amabos, partiduan gaude, 5. minutuan. Hau ez duen esperonik. Ze ondo ikusten da. Aurreneko zate ikusita, baina esperantza dago. Talde holengan esperantza daukagu. Zelan egiten duen Asier Larrañaga, ze ondo. Egia esan oso ondo ikusten du jokua. Erdian egonda, ze ondo ikusten duen bere lankideek eta nola jolasten duten alde batetik bestea. Eta Andoni ere oso ondo egonda hor, zeren kontratakean gora igo da, eta bai, 7 metro, eta nik ez... Andoni garrantzitsuena, gola sartuena gaina. Bai, baina mogimendua esan nuke, berak aurreneko leadan eskubitik erdialdera, bai, oso ondo. Apa, Aitor. Hortxe, Aitor Ibarguren, atezaina. Aldaketa 7 metrotako. Aitor Ibarguren, ea zortea dugun eta baloia geratzen dugun. Garrantzitsu izango litzaketa. Aurrera. Hau, Aitor. Eta barrura. Gutxi falta izan zaio. Alare hor gaude partiduan. Eta ikusten dugunez, orain Alarkosek ere defensa aldatzen du. Avanzatu aterako du. Nik ez zait. Berriz atera zatzen ari, ez avanzatua. 5-1. 5-1. 5-1arekin egia da ere, atzeko 6 metroko lerroan. Hanka jodio ikerripena hor baloia erresti egin dio. Atezaina ez dago. 5-1eko defentsarekin egia da. Atzeko lerroa zabaldu egiten dela, hori komeni zaigu. Tolosak 5-1eko defentsarekin jolasten badaki. Ea ba. Bai, baino, bi pivote jarri dituzte, orduan, karo, 5-1eko hainduek pixka gehiago kontrolatzeko defensa, ez? Kao, zuk esatezuna, ondo etortzegu gehiago zabaltzeielako, leku gehiago alako, baino azkar moitu barra da baloia. Eta ez aztu, inoiz, atezaina aldatu behar bali mazula, aldatu behar zula. Hor utzi due urtzi gaixu eta. Hortiketak otuz. Eta barrura. 14 eta 17. Tolosak jarraitu egin behar du lanean, orain arte bezala. Diaz de Zero hori falta egin dute. Eta berriro ere, 7 jokalariekin gaude kantxan. Asier Larrañaga, Iorizu ikutxea. Asier Larrañaga berriro ere. Ioritzentzat. Bibikoa hor, pena izan da, Mikelek ez duen baloia espero. Hor baloia lapurtu du, ongi. Ondoik ere. Eta barrura, Ioritzen gola. Pausoak ere eskatzen zuten. Hor zorte pikimate izan dugu, baina zorte ere behar izaten da alde, askotan. Atezaina etzeon, urtzi etzeon, eta gola bota du beste atezaina, Alarkosen atezaina, baina Iker Ortizek blokeo indio, eta Ioritzek hartu baloia eta gol. Bejondeia la Iker. Alarkos Ciudad Real, baloiarekin, mogituz. Diego Reyes eta Cesar Beret gogoratu izen hauek. Hauek bai dira Alarkos Ciudad Real mugitzen duten motorrak. Eta atezaina ondoren. Bai joa. Kotuz Larra, kotuz. Abisa bimatzaio hori, abisa bimatzaio. Eta gero askotan kontraerasoan edo aurreneko oleadan baloia botatzen joateak arriskoak hartzen du. Horrek. Hor baloia moitu egin behar da. Bai. Eta Ikerreko oso dela portu du. Kontu, Diaz badi joan erditik kotuz. Ondo! Antonirentzat bat iru pauso, geratu. Pena izan da. Baina, bueno, hortxe dago aukera izan dugu. Bai, oso ondo. Biberagoaz, partiduan sartuta gaude. Baina nik uste dut Tolosak zuzperraldia hau ondo duela. Hortxe ikusten dugu, Cesar Beren lasaitasun eskatzen beren jokalariei. Bera da, moitzen duena ekipoa. Bai, dudarik gabe, Denborak ikusten ditu, nola jolastu behar duen, azkarrago, lasaiago. Ze garantzitsu izaten den partidu batean, tempoa kontrolatzea. Korri egin behar da, baina lasai jolastu behar danean. Eta hor, defensan utxe egin dugu eta barrura. 15-18, 9. minutuan. Doikeat. Eta hor erasoko falta izan zitekeen, baina ez du seinalatu. Hortan neon. Orain egin baldin baduzue konexioa 28 gogoratu. Usabal kiroldegien gaudela. 14. jardunaldia, Tolosa Eskubaloia eta BM Alarkos Ciudad Realen arteko partidu garrantzitsua. Eta orain Utsartea, Alexek eskatutakoa.
Haize pixka bat hartu lasai. Nik ezakitze esango dien orain jokalariai. Nik uste aurreneko oleadan bi baloi galdu ditugu, hori kontrolatu behar dugu. Zenbat kostatzen zaigun baloia rekuperatzea defentsan. Eta ezin direla galdu. Gero baloi horiek ezin dira galdu. Bestela, gaitz erdi. Bai, argi dago, asko kostatzen dela baloia lortzea, eta bi pauso eman da, bi pase txarre eman da ezin direla galdu. Azkenan, atetzainak elitzen baldin baldizu, bueno, bere lana da, ez? Baina, bai, hor egon da, erabaki, Asierrei lapurtu dioten baloi atzetik, hori faio baino gehiago, azkarra ibili dira, Alarkosekoak. Gaina Asier gaixu batzun, Alarkoseko jokalari ikusten. Hau, abisa bimartzaio. Atzean begik ez baditugu, ez dago atzean behidatzeik. Eta arbitroak gaina hartu die, kargu hartu die. Alarkoseko jokalariei minutu bateko ausarte izaten da, baino minutu baino gehiago zamat egiten hor, ez dakit ze kontatuko ziren entrenatzaileak. Bueno ba, 9. minutua, 15:18. Goazen Tolosa pixkat behar dugu berriz ere batera, bira, edo enpate egiteko. Hobe 2 puntu. Eta Mikel Amiano atera da orain zelaira. Lander Casado ere bai, Inigo Arratibel ere atera da. Eta erasoan falta zen, baino. Ez zupitatu. Eta barrura. Ze ongi jokatutako kontrarasoa izan den. Lau binen kontra. Hor, pena izan da, Landerrek aukera izan du, hor Inigorekin jokatzeko bakarrizeko, baino bera jokatu nahi izan du, eta nik uste falta egin duela erasoan, ez dio seinalatu baina, bueno. Fijatu pixkaten Alarkosen defensa, eta fijatzen bali mazate, egiten ari dana da, 4-1. Bai. Eta Inigok hor eskuadra jodio baino, kanpora, barrura izan balitz, hobe. 15:19, puntu hau garrantzitsua da, 10. minutua. Orain ezin dugu partiduari joaten utzi, partiduari engantzatuta egon behar dugu. Eta Ciudad Realek berriz ere beste puntu bat gehiago hartu duela ematen du, Iker. Bai, tempoa kontrolatu esan dezuna, tempoa kontrolatu du, pixka gelditu partidua, eta, bueno, berriro errekuperatu baloia, golak sartu, eta hori dana. Baina komentatzen ari nitzana, defensan Alarkose dauka 4-1, eta hau Tolosak ezagutzen du, Tolosak erabiltzi izan duen defensa da. Hor falta pitatu dio, barkatu gehiazu Iker, falta pitatu dio, baina garbi ikutu du aloia Ioritzek. Errepikapenan ezakit ikusteko aukererik izango dugu, baina niretzako, beira, ikutu dio, ez zeukan ezkerreko eskuarekin ez helduta eta zerrez, hor arbitroak asmatu egin dute. Eta hori ez da ona, Iker. Hortxe, bueno. Lasaitasuna eskatzeu, arbitroak. Danak urduri xamar gabiltza. Beraiek ez, beraiek lasaitzu. Kanpoan jokatzea, kanpoan irabaztea, badakigu ze zaila den. Eta horrelako partidua, gaina jakin da, azken horrekoaren kontrazatu zela, lasaitasuna behar da. Geo gaina kontutan euki behar da, Alarkosek kanpoan ez ditula partidu asko irabazik. Batez ere etxen irabazik junak izan die. Baina, bueno, puntuak azkenen lortu behar die pixkanaka, eta, bueno, baina bi irabazi eta empate bakarra lortu du, kanpoan. Ona urtzi! Penaltia. Hor ere, ikutu egin izango zuen, baina 7 metro. Eta Francisco Vidaldoa, Urtziren aurrean, Urtzi. Anem Urtzi. Eta barrura. Ez dute penaltirik faiatu gaur, Alarkosekek. Ez, behingoz ez. Guk bakarra faiatu dugu, Aitorrek faiatutakoa. Baina bera bi lekutatik, leku berdinetik biak. 11. minutua, 15 Tolosak 20 Alarkos Ciudad Realek. Berriz ere tartea zabaldu du, markagailuan. Baina, bueno, erakutsi dugu, denbora gutxian hori bueltatzeko gai izan garela. Ioritzeko barrura sartu nahi izan du, baina falta pentatu diote. Orain presak, 7 jokalariekin gogoratu, Tolosa. Horrek dakartzan arazoak eta horrek ekarri ditzazken peligroak, bai?
Hor momentu batean Alarkosek baloia rekuperatuzkeo, porterian inorrez egon da, punteria niko txarra behar du kanpoa botatzeko, horrelako kategorietan. Ez du bakarri, baizik aldaketak kontutan ibili behar di. Azkenen aldaketa azkarrak izan bai, ona, eta Landerren gola! Kontuz ibili behar da, hor estremoari presioa egiten ari zaie, Inigo Arratibeli presio egiten ez zaie, baita Mikel Amiano ere estremoetan. Tolosak askotan prozedimentuak hola azten ditu estremoa ateraz, eta Ciudad Realek hori jakinda presioa eginez zailtasuna lortzen du, bai? Ciudad Real jokoan. Hortxe, defensa, segi hortxe. Oso ondo defenditu da Aitortxok, besoak zabalduta. Beraiek de berdineten ari dira, gure mista zabaldu, eta Aitortxorekin erdian, pivotearekin de bai. Eta barrura, hor, besoak atera bar dira mutilak. Besoak atera bar dira, ezin dut horrela sartu. Badijo Inigo, lasaitu jokoa. Lasaitu, lekua hartu, lekua bilatu. Nik uste dut Tolosak bere joko egin behar duela markagailua aztu, azkenean bere lana eginda lortuko bai du hor, bueno, falta zen, ez du pitatu eta kanpora baloia. Nik uste dut hor, falta egin diotela Mikel Zulagari, ez dute pitatu, baina, bueno, beraiek gu baino gertu daude Iker. Gure erresago ikusten dugu. Bai, eta guk ere beti etxealdea. Hombre. Etxealdea. Beti urdin. 16:21. 14. minutua oraintxe bertan egingo duna. Partiduak. Baina zuzenean ikusi behar dugu. Badijo Inigo berrik, eta geratu. Venga, Dani. Ai, aldaretze hori. Eta falta ongi Inigo, baino 2 minutu. Hori gehiagi da. Hori gehiagi da, barkatuko diazue, baino hori gehiagi da. Eta horrelako detaile txikietan, partidua joan egingo zaigula. Alare, ez dakit zergatik Tolosa ari da atakatzen erdialdera, kontutan edukita laterala inguruan aldea atakatzen balin batzula, pivote horre onda, 2-3 kontra izan litekeela. Oke, erdian bida ere. Da eridea dana erdialdea. Baina nola izan den, atanazainak eratu, kontraerasoan... Hoi argi dago. Inigo kanpora, bat barrura izan zitekena, orain bat gutxiko, zelaian. Bai. Baina, bueno, honek askotan bat gutxi horrekin defendatzeak ere intensitate gehiago eskatzen du horrek, eta taldea sartu egiten da, baina oso ondo mogitu da baloia, eta zelako kalidadea erakutsi digun Julian Granadosek, ze baloia jarri dion gainetik anultzi di. Berriro abantaia hartu du, 16:22, 6ko abantaia, gaurko partiduko abantaia handiena, esango nukenik. Zehoze behar dugu Tolosak. Gehien bat, esango nukenik, lasaitasuna. Baloiak galtzen ari gara, azkar jokatzen ari gara. Eta zergatik ez, nik kanpoko jaurtiketa eskatuko nioke pixkatalesi, bai? Bueno, bengo defensarekin, ojo, ikusi barko litzake. Eta beste baloi bat galdu dugu. Gaurtzi korrika. Hor dago asuntoa. Baloiak ezin ditugu galdu. Eta gero, repliegean, azkar etorri behar dugu. 16:23, 7 bera Tolosa, itxusi jartzen ari da partidua. Bigarrengo zati hasieran oso polit, 13:15, baina orain 16:23 eta denbora gutxian badaz. Eta orain badirudi Landerrek zer esan diola arbitrari eta 2 minutu eta baloia beraintzat. Hau da behar ez duguna. Hori da. Hau da behar ez duguna. Kordobaren kontra izan genuna hauxe izan zen. Azkenengo minutuetan Tolosa danarekin jun, danarekin saiatu, 7 jokalarik eta azkenen kontratak azkarrak iten zituzten, ez zuen denborek ematen ez da portura aldatzea gasi. Eta, bueno, azkenen diferentzia askorekin bukatu zen partida ez, baina ezin dugu berriro akats berdinetan erori. Osea, saiatu behar gara, buelta ematen, eta lekua ikusten nagola sartu eta defenditzen. Batez ere defenditu, hortxe urtzi. Eta esan behar dugu, zegiziko jokatu den hor Alarkos Ciudad Realek, bi gehiago egon da, nik ez dut ulertzen nola jaurtiketa hori jokatu duen. Pasiborik ez zegoen, mogitu besteik ez duten baloia. Ohituta da ere, botatzea ez de bai, orduan leku pixkat ikusitare dana jortitzeu hauek. Bai, baina hala ere nik esango nuke ez dela izan aukera hobena ez. Baina, bueno, guretzako hobe. Hortxe Diaz, ondo! Dani Rentza baloia! Ai, ze pena, penalti! Eta penaltia. Oso ondo Diaz, oso ondo Dani. Nor botako te du penaltia orain?
Jorizek, bai. Baina aldatu behar du. Joriz barron dauta. Lau jokalariekin nahi dieta. Atezainare aldatu. Badijoa Joritz, eta kanpora. Horrelakoak faiatzen baldin baditugu, ez dago zer eginik. Pena. Bueno, 16:23, minutua. Jokalari bat errekuperatu dugu. Hortxe, a ber. Ekipo horria berotzea gunda gainera. Bueno, ez da txarra hori. Barruan, bai. Estani, Xaxier, eta Mikel Mariano badijoa. Ondo, Mikel, ondo borrokatuta. Zehose gehiago eskatuko nukenik. Ondo borrokatuta. Komentatzen una, Estani Xaxier, dak Ziganda berotzea bialdu ditula, Alexex. Eta, bueno, a ber. Estanis eta Asier Zubiria, eta nor gehiago? Ziganda. Eneko Ziganda. Nik uste dut Eneko Zigandak aukera izan marko lukela orain. Minutu batzuk behintzat, egurra emateko. Ordia de Zerio, eta ondo atezaina. Bai, oso ondo harrapatu dio. Eta gero aldaratzea ere, ez da guretzako izan. Pena. Ondo gelitzen ari da, Alarkosen atezaina guain. Eta ze bajoia izan dugun, azkeneko 10 minutuetan. Oso ondo hasi dugu bigarrengo zatia, baina Alarkosek berriz ere neurri hartu dio Tolosari. Eta partidua joaten erizteiku. Baina, bueno, oraindik minutuak geratzen dira, eta badakigu Tolosa eduzertarako gai dela. Beraz, animoak hemendik Tolosarrei. Ondo, kanpora. Ez utzi. Oso ondo Dani defensano. Oso ondo. Pasibon daude. Bai, falta izan da. Hor pixkata aguantatu izan balio, heldu gabe. 2 minutu eskatzen ari da. Ez da eskatu, hor ez da eskatu berinoiz. Ekipo guztia kontrolatzen du Mutilonek, Bai, dudarik gabe. Eta jaurtik egin behar du bestela. Pasibo. Eta hori, 2 minutu dira. Eta hori 2 minutu dira. 2 minutu dira, bai. Eta ikusten dugunez, arbitroak, zer esada arbitroentzako Tolosari kontran pitatzea, eta beste baloi bat galduko dugu, bai. Eta atezaina hortxe dago. Eta barrura. Zortea ere alde izaten da. Ez du zapaldu gainera, Eta utxarte eskatu du Alex Nogesek. Bueno, Iker. Zer egin behar da? Gaua eta eguna horixe da bigarrengo zatia. Horixe izaten ari da bigarrengo zatia. Oso ongi hasi dugu. 9 eta 14ko markagailuarekin hasi gara bigarrengo zatia. Eta 13 eta 15 jarri gara partiduan sartuta. Baina azkeneko 7-8 minutuetan atakean ez dugu asmatzen. Atezainak asko geratzen du. Eta gero zorte apurro hori ere berain alde. Bai, berain alde da. Baina leheno hasi garen bezala voltatu beharra daukagu. Bai edo bai, azken saiatu beharra daukagu, ikusi dugu aldala. Eta voltatu beharra daukagu okero izatea. Alarkos de utxarteak eskatu behar izan due, gu ondo hasi garalako. Hoi lortu behar dugu berriro. Beraie pentsatu behar dute lortu izan dela, baina ez dute sinistu beharko lukete behintzat. Nire ustetan orain Eneko Ziganda aterako da kantxara, nik uste dut Alexek kanpoko jaurtiketaren beharra duela eta hala egingo duela. Ez dakit? Bai, ez esango nuke. Bueno Meganeko, zurekin gaude. Jokalari gutxi daude, egia esaten baldin badizut. Eskua loi asko ikusi dugu Iker. Eneko Ziganda dituen doaiak dituen jokalariak. Bai, oso jaurtiketa gogorra dauka. Distantziko jaurtiketak egiten ditu gainera, ez ditu egiten gertukoak. Ez. 14-15 metrotik botatzeko beldurrik ere ez daka. Ikus ezagun. Gaztea gaina. Hausartu ibarra dauke, botatzea eta jaurti. Beste ez du egin behar. Berriro ere Zazpi jokalarekin jokatzen ari gara. Hor dijoa Larrañaga. Ziganda. Bai, pasea. Eta berriro ere.
Eta hori da arazoa, bai. Hori da zazpirekin jokatzeak duen arazoa. Baloia lapurtu ezkero, atezainik ez dago eta errez sartzen da baloia. Zenba kostatzen zaigu sartzea eta ze kostatu zaien berei gola sartzea. Da moralki hori da oso gogorra. Jokoan, Ioritz! Animo, Dani, ona, Dani, venga, barrura. Bai, azkenean hor Ioritz sartzen saiatzen denean, 2-3 defensa juten zaizkio gainera. Eta eskolaia matematika da. 3 zurekin batekin baldin badaude, horre esan nahi du beste bat edo 2 bakarri daudela. Hori da. Baina nik adibidez bain Joritzei pixkat utziko nioke kontutan edukita eneko dagoela. Jaurtiketa batzuk ingo baliu, orduan bere aldea jungo liake. Orduan Joritz leku gehiago izango luke. Orduan pixkaten utziko nuke lasaitasun hoi, eneko botatzeko, animatzeko, Bai, azkenan enekok jaurtiketa bat edo falta pitatu du. Bueno, zer respitatzen den hemen falta, zenba kostatzen den han. Eta partidua geratu. Mopa pasa. Hau ez zaigu komen. Kontutan eduki gaina, Stanis 2 minutuko dauzkala. Ez hirugarrengoan gorria dala. Orduan kontutan euki behar du defensa ona itego. Baina orain berdin du 2 edo bat ez. Orain eurra behar dugu. Argi da. Ciudad Real baloiarekin jokoan. Baloia mogituz. Kontuz honekin. Eta kanbora. Onda. Eta ongi jaurtitako baloia izan da, baina... Asi. Partidu irabaztea zaila dagola, 8 galtzen goazela, bai. Baina, itxura eman dugu. Eta zergatik ez, gerturatu markagailuan. Azkenean, han zer pasako den ez dakigu. Atezain aldatu behar du, utzi eseri eta Aitor jolastera. Ona Eneko Ziganda atera da, eta raustatera sartu du, aurreneko gola. Eneko Ziganda. Horrenakoak behar ditugu, Iker. Baina gainera ez du kanpoti bota, barruraino sartu eta. Bai, berdin du, kanpotikio barrutik, baina baloia barruan nahi dugu ikusi. Hori gai. Berriro ere, Cesar Beret, hor erdian. Ciudad Realen motorra da, mutiko hau. Eta Diego Reyes ere, hortxe. Kontuz. Berriro kanpora. Eta kanpotik jaurtitzeko. Ezin zaien metro bat eman. Mutira hoi, ze bestela metro bat eman ezkeo, laizte sartzen dute. Eta azkar jokatuta. Bueno, hobena baloia geratu. Eta zerotik hasi. Edo esklusionen bat atera. Hori izango zen guretzako honena. Bai. Defensa hau min asko egiten nahi zeguta. 5 bat. Ni 4 bat, esango nuke. Hau berria da, defensa hauek. Venga, Neko hor... Eta kanpora, pase txarra. Bueno. Animatu imar dugu. Zaila dago, baina, bueno, ze ingo diogu. 22. minutua, Tolosak 18. Alarkos Ciudad Realeko 26. Eta Alarkosek orain bere jokoan egin nahi du. Lasai mogitu baloia, ez daukate presarik. Eta Tolosari presak ere ez dio bate honik egiten. Baloia galtzen ditugulako, beraz, partiduaren fase batean gaude. Non ez zaigula bat ere interesatzen. Baina, zer ingo dugu ba. Alarkos baloia mogitzen. Ipibotekin hor. Horre rikaldea eta barrura. Kanpotikan. Nere ustez, diferentzia Tolosaren eta Alarkosen artean kanpoko jaurtiketa da. Eta Ikerren gola. Bai, gainazuk esan duzuna. Azkenen eskatzen eginena kanpoti botatzea eta beraiet dana kanpoti botatzea. Bai, beraiet dana kanpotikan botatzen nahi dira. Estremo gaukera baldin batue, gola barrura. Eta pivotea ere bai, dana barrua. Azkenen, ekipo oso nada, presupuestoko ekipoa, baina, bueno, hor ikustea. Ez berdintasuna hor dago, bai. Guk ezakago aukeraik hemendik Espainian zehar fitxatzeko, baina talde hauek bai. Talde hauek jokalari horenak hartzen dituzte, beraientzako. Hor da Iker. Stanis kanbiora eta lase jokatuko dute. Ziganda eta Ioritz aterako dira. Eta Andoni Zubeldia ere bai. 7 jokalari. 6 aurka. Hor da Larrañaga. Eta Andoni barrura.
Andoni badirudi hor hankatartea altzen ari da. Zegit, zaintiratu txikin bat eman dion edo golperen bat hartu duen. 27, 24 minutua. Ia 5 minutu terdi falta dira partidu amaitzeko. Tolosak partidu honi itxura eman behar dio, behintzat markagailuan. Gu baino gehiago izan da Alarkos gaur, hortan ez dago dudarik. Nik uste dut akatsak defentsan ari garela egiten, azken aldi honetan. Bueno, Asier Arrañaga, Ioritz, eta pausak. Bai, pausak izan dira, eta atezain ez dago. Bueno, atezain atera da guain. Eta defentsak irekita dauzkagu, eta horrek defentsak irekita ditugu, eta horrek... Bai, azkenen... Karria sortzen dira. Azkenengo esaten da bezala, azkenengo kartutxo erretzea, eta, bueno, dana behar due, defentsa deba irikia, baloi azkar lapurtzeko, eta, bueno, olako komerik izaten die, gaizi atatzen dinen, da leku asko daudenen, bos, bueno, azkenen lortzeu jaurtiketa da, ez? Oiker, eta zapaldu egin du. Azkenean, dana kontran. Damazkigu, zesango izut. Azkeneko 15 minutuetan gauzak ez etxigu ateratzen. Da, atezaina gola sartzeko gokin. Bai, hori bai. 26 minutua ingo du Laister, Tolosako gehi Alarkos Ziudarreal 28. Baloia mugitzen ari da, zea Ziudarreal. Ondo, Stanis, ondo, Asier, oso ondo. Bai, hortxe, Iker da Diaz, hor goran, baloia lapurtzen saiatzen da. Jo, ona, Aitor, oso ondo. Geratu du, hortxe dijo Asier, Diaz de Cerio, bakarrik Iker, eta barrura. 21 eta 28. Bueno, ea, pixkat markagailua itxurazten dugun. Baina zu komentatu dezuna, azkenen defensa irikia danean, saiatzen zela baloia lapurtzen, pixka presionatzen, baina berai pixka gertuatzen dienean, fasta, ez die lotxatzen, bote eten du. Eta zuen begiratu, defentsa irekiekin gaude, baina horrek atzeko lerroan tarte handiak zabaltzen ditu, desorek alortzen du, eta begira. Oso ondo Aitore, oso ondo. Aitorrek zemagarren gelditua du, jarraian. Hirugarrean gelditua Aitorrek. Jarraian bigarrena. Jarraian bigarrena, hirugarrena, bigarrengo zatian, aurrenekoan ez bai da atera. Eta Tolosa baloia mugitzen. Ioritz, Eneko Ziganda, ea Enekoren jaurtiketaren bat ikusten dugun. Ez dituzte, orain pibotera sartu bai da. Larrañaga. Hor, zer egin nahi zuen. Pasea izateko. Eta berriro ere, kanpora. Buruarekin jokatu behar dugu. Eta hori falta zaigu azkeneko minuta hauetan, pentsatzen denik. Aitor da urtzi gaixoa, kilometro gitean aizien, Hainbeste aldaketakin. Berriro doblera, Eneko. Bai. Eta Ioritzen batekoa. Larrañagarentzat, Inigo Arratibel. Ja sartu da Iker Ortiz, barrura. Inigo Arratibel batekoa, ezin sartu, Larrañaga. Venga. Eta baloia galdu dugu. Eta 2 minutu ongo dira hori Inigorentzat. Markatu egin dute, baina hori 2 minutu zen. Baloia Ziudarrealarentzat. 28 minutuan, 2 minutu falta dira. Tolosako 21, Ziudarreal 28. Hau izango da, aurtengoan Usabalen Tolosak jaso duen porrotik gogorrena. Eta itxuraldetikan ere bai beste taldeak puntu bat gehiago, edo igual 2 puntu ere esango nuke gehiago izan dela gaur. Orain arte ez da hori pasa baino. Ondo Stanis, oso ondo. Stanisek ondo rekuperatu baloia, Diaz badijoa bakarrik, eta barrura. Oso ondo Diaz. Oso ondo. Borrokatuta, behintzat borrokatu egin behar da Lukaraino. Azken minutu arte hori da, borrokatu egin behar dugu. Eta Alarkosek, ja partidua irabazita dauka. Lasai moitu baloia, segurenik beste gol bat sartu nahiko du, errenta handitzeko, golaberaje ere garrantzitsu izaten da, bai individuala eta bai personala, taldeak edekiko, eta hor Stanisei falta egin dute 2 minutu. Ikusten ari da gaina, aukera ematen ari da zaiela gaztei.
azkenengo momentu naterien jokalaria bintzat gaztenak izaten. Hori ere garantzitsua da Alarkosentzat. Azkenen horrelako bidaia eginda Ciudad Atletiko honea. Partidua ja irabazita aukita. Dana pixka golasteko, ez? Gaztei minutuak eman eta azkenen behitzako ere ona izaten da. Bai, ondo, ulertzekoa gainea. Bueno, azkeneko atakea Tolosarentzat. Espero dugu gola sartu eta horrela amaitzea 23 eta 28rekin, baino ea zer gertatzen den. Joritz, Asier Arrainaga, Aitor Diaz zerientzat eta barrura. 25 segundu falta dira partida amaitzeko, Iker. Plazer bat izan da zurekin gaur niretzako esperientzi berri hau bizitzera. Sekula nuen olako gauzaik egin eta, bueno, gustatu zait. Beste egun batean ere, agian, hori bai. Atzetikan oso jende ona dugu. Bai Aitor, bai Txamako. Eta hor, roska sartu nahi izan dio, baina horrela amaituko da partidua, 23-28. Ezin izan du partidua irabazi. Nik uste ez dela egon momenturik Tolosa aurretik jartzeko aukerarekin. Gerturatu gara. Baina, Hasieran, bai. Bigarren gontzatiko hasieran pixkat beste veloziade sartu dugu, baina ikusi da bukaeran beraiek kontrolatu dutela denboaldia. Eta lasaitasunarekin partioi buelta eman, denboa utxarte eskatu due, eta ikusi dute nun mina egin, eta lortu gainera. Bueno, orain momentu batean berak txiko naiz, protagonistekin eukitzeko zer esaten duten, balorazioare bat egiteko, bai, Iker? Bai. Orain arte? Bai, netzat, egia esaten maizuet, jokalari hobena, netzat, Cesar Beret, ikusi dugu nola kontrolatu duen Alarkoz taldea, erdi-erdian, denbora kontrolatzen, eta berak eraman du batuta guztia, jaurtiketak, golak, dana, lekua bilatzen zuen, da ikusten zuen Tolosari nun minari. Egia esan min asko egin diguen jokalari izan da. Da, bueno, txalotu barko genieke Alarkosi, behintzat, jakinda olako partido ona inda eta olako porrota eman da gale. Baina, bueno, oso ondo. Eta, bueno, hor ikusten dut, Jon. Bai, gurekin dago Cesar Beret, protagonista. Cesar, felicidades por el partido que habéis realizado. Ha sido un partido con muchos antibajos, habéis empezado fuerte, luego el comienzo del segundo tiempo el Tolosa ha reaccionado, os ha apretado un poquito, pero luego habéis roto el partido y ya se acabó la historia. Sí, bueno, creo que sabíamos que iba a ser un partido de rachas porque el Tolosa hace buenos parciales, de repente te mete 4, de repente puedes meterles tu 3. La primera parte creo que están muy serios, muy concentrados en todos los aspectos. En la segunda nos ha sorprendido la defensa que ha hecho del 5-1 zonal y tal, nos ha costado un poco. Luego hemos intentado con las cosas claras en ataque, algún gol y sobre todo creo que lo hemos roto con una defensa, felicitar a nuestro entrenador porque lo hemos trabajado, una defensa de 4-1-1 que creo que ha roto el partido, como tú dices, por el minuto 45, algún contraataque y ya estaba el partido casi decidido. Yo creo que la clave de la suerte también ha estado a favor vuestra, ahí ha habido balones que se nos han escapado justo en los 6 metros, vosotros habéis aprovechado, la falta del portero también os ha facilitado meter goles lejanos. ¿Cómo ves al Tolosa en esta categoría? ¿Podemos dar un puntito más y quizás soñar por la permanencia o...? Bueno, yo creo que tiene un equipo en defensa muy duro y en ataque ahora cogiendo la regla esta nueva de jugar con portero jugador, que puede cambiar cualquiera. Es complicado para todas las defensas ahora adecuarse a eso, pero bueno, las primeras vueltas siempre los equipos que acaban de subir, que son nuevos, consiguen puntos y tal. La segunda vuelta, pues bueno, desearle toda la suerte del mundo al Tolosa, recién ascendido, y que pase el jugador. Igualmente, mucha suerte para vosotros, a ver si conseguís vuestro objetivo de jugar la fase de ascenso y de subir, y muchas gracias por todo. Nada, muchas gracias a vosotros. Hauexek izan dira Cesar Bereten hitzak, Alarkoz Ciudad Realeko jokalari honena dudarik gabe gaurkoan, eta ea Tolosako protagonistaren batekin hitz egiteko aukerari dugun. Bueno, azkenen ikusi dugu, berak pentsatzen du igual agian suerte honaz izango bigarrengo bueltan, baina bueno, ni uste handi puntu batzuk lortzeko aukera izango ditugula, hortxe. Bueno, gurekin dago Stanis Arzuaga, Tolosa Eskuraloiko kapitaina.
Hortxe hon gara, ez da niz, hasieran beraiek aurretik jarri dira, tartea zabaldu dute, bigarren zatian oso ondo hasi gea, eutxi diegu, baino gero jo nintzaigu partidua. Bai, partido hola zaila bie, hasieratik 20 minutu dena tope jolaztea, bigarrengo zatin ondo hasi gea, ematezun hor buelta magarren eola, baina beraiek bai ikusi duenen ja pixkat partidua apretatzen eginenen, beraiek atea due hasi die beraiek bai kaina ematen, bueno, bukaeran makillatu dugu pixkat, baina, bueno. Nik esango nuke aurten Usabalen izan den partidurik ez itxusiena, baina bai emaitza aldetikan eta sensazio aldetikan bai izan da partidu ezberdina bestetan, beti beste partiduetan aurpegi eman izan dugu, baina gaur jun egin zaizkigu. Aurreneko buelta urrungo astean amaituko dugu, Alcobendasen kontra, eta gero urte berriarekin batera bigarrengo buelta estaniz. Gauzak zail daude, baina aukerarik izango aldeu, aurten mantentzeko kategoria. Bueno, zaila bai oso emateu. Gauz zailago gai lortu diteu, fasen genuna. Baina, hemen etxen jolaztu dituen partiduk baten gatik galdutako, da horiek kanpon beti zailagoa jolaztea. Baina, horiek hor puntu batzu lortu. Gero etxen jolaztu behar dienak bai, lortze dituen puntu batzu, jabe zautze diteu, kontrariok. Zaila da. Bueno, Estaniz, eskerrik asko. Urrungo partidua Alcobendasen kontra zaila izango da, baina bakigu gerra emango dezutela, eta urte berrian hemen egon gara berriz ere, Tolosai animatu eta 2 puntuak etxen gehatzeko, bai? Eskerrik asko. Bueno, hauexek izan dira Estaniz Arzuagaren hitzak, besterik gabe, zurekin uste zaitut Iker, orain urrengo asteko jardunaldiko partiduak eta ikusiko ditugu eta. Bai, hor ikusten dugu, Alcobendas Tolosa daukeula, hortxe partidua eta Xixon amena bar. Bueno, azkenen beste gauzatxo, Córdoba Nava, hoi guri interesatzen zaigun emaitza, partidua dana. Komento behar dugu, aste honetan, gaur atxaldean, Navak 29, Gijón 21 irabazi duela, eta Amenabar de bai irabazi duela, 26-24. Horrek esan nahi du, aurrean ditugun taldeak beste puntuak hartu dituztela eta beraz artea pixka bat handiagotzen dela, bai? Niko gauzatxo bat bukatzeko, Zarautzetikan besarkada handia bialtzen diogu hemendikan, ira eta lesionatu intzeguta, da bueno, oire kontuten eki behar dugu, besarkada handi bat. Bueno, besarkada bat iraetari eta baita Zarautzko gainontzeko jokalari guztiei ere. Guk hemengoa egin dugu, Iker. Gure aurreneko partidua izan da, hola bideok mano-mano, eta egia esan oso gustora honaiz. Nire, bai. Eta besterik gabe, bueno, gaurkoan txedokabu kamara guri behi da. Urrungo partidua Alcobendasen kontra izango da, urtarrilaren 22an, ez, Alcobendasen kontra urrungo astean izango da. Baina, gero, bigarrengo buelta hasten dugu Barcelonaren aurka, Barcelonan. Eta, etxeko aurreneko partidua urrungo urtekoa izango da, urtarrilako 22an, Palma del Rioren aurka, beraz, aurkari benetan gogorra. Bai. Horrelaxe ba, mila esker horregon zareten guztioi, eta segi eskubaloia gozatzen. Agur! Agur, besarkada.